Bueno, Jose Mario Lasagasti, Arratsaldeon, Hola, berdin. ongi etorri segi prodan txokora. Bueno, bai, historia. Horiek. Jose Mari, saiatuko nak Euskara Batuan hitz egiten, ikarare pasako nak segurazki, baina, ulertuko gaituk eta bereiek ere ulertuko ditek. Aizkora munduan oso ezaguna, sagardotegiagatik ere bai, apustuak, markak. Kentzen badit, bai aizkora, bai sagardotegia, apustuak, egindako markak, denak kentzen badit, norduk Jose Mario Lasagasti. Bueno, nola izango, persona normal bat. Da, nien mundu ikendu ez euskalo. Gehateko nitzuke, persona normal bat bezala, eta haua du igol izango nitzuke. Nola zitzen Jose Mari, aizkora munduan gustatzen zitzaion txikitatik, herrikirolen mundua, nola izan zen ire hasiera? Bueno, ne hasiera horrenako bitzat ikustea. Bai hor narria, aztibia, dena egi guztakoten izan gara jartan. Eta bueno, handik abizi jo eta oso txikitetik nire hasen itxun. Animalia gustatzen zizkian, iriak gustatzen zizkian, harriak soziale gustatzen zian, bai, endaineta, urtain, oidan egi guztan, hori txikik eskutik. Eta orduan, halako sortu bat, etorrezean, nire gustatu egiten da, azten ditzen probak denet egiten. Ahora harriak esotzen, harriak esoteko amorru handia nun. Eta gero animaliak baita. Gero askoran hasi nintzen, alaxe pixkanak eta gero, bueno, agite eta hori gizautu nituen, da agite esan, askoran imerrunkek eta bezalko multitik, horre askoran dañenik eta, bueno, pixeta arrotu ziren da hori, hasi ginen askoran. Ez genuen egurri guk, pinu xar batzuk eta gatzak egin da hori, gara jartan, atrak, bueno, egurri gitzen da, egurra nubetetik harrapatu ekarri eta, ala ziginago. Noizko kontu eta zari Jose Mari, zenbat urte dituan orduan, hasi itzenen lehenengo aldiz harria probatzen, aizkora probatzen, zenbat urte? Amara bat urte, ostabasi bat urte, tartiotan. Igeldon jaioa edo nun jaio izan? Bai, igeldon jaio. Eta nola gogoratzen du garai hura? Ire nerabezaroa, 13-14 urte, nola guan Jose Mari garai hartan? Bueno, bezala xoxe, traketza barra, dezu, nik bai irilekin da goldien itenik, da jozin harri ardutare bizkarra botatzen da segane bai, eta dena lanten klasi gustatzen ziren orduan. Basere giroan jaioa? Bai, basare giroan jaioa, eta beti basarrin gauta egun, hortxe, arrastarka hitz eginen. Nolakoak ziren zure gurasoak, Ximari? Nola gogoratzen dituzu, zure gurasoak? Gurasoak... Gogorra galituen, o? Gorra goxe, zarrare gorra egin, eta ama langile gorra, buene, da, hain ondun ez zio giro. Hordo zeitu garrazion, da, sortzean nahi arroba ginen, da, baizu, familia handia eta bazarrin kolpe sozioen inbiarra. Asko aldatu alda, orduko Jose Mari, orduko Jose Mari eta gaur egun ezagutzen dugu Jose Mari? Bai, totalmente diferentia, baina beste mundu bat, beste bizimo bat, beste kultura bat, dena. Nola ikusten duzu, orduko garaia eta gaur egungo garaia, gaur egun bizi dugun bizitza eta sozietatea? Orduko garaia eta gaurko garaia, oso desberdina da, oso desberdina. Porque ordu beste gogortasun bazion, beste lanian, dena, gaur esan dizu, erraxio bizigia. Urte honak pasai ditu. Oso urte honak pasai ditu nik. Baina gogorra ziren, ordu garaia izien oso gorra. Garaiarrak nire bat notor gogorragoak zirela, baina ematen du gaur egun gizartean arazo gehiago daudela, ez? Gero eta estres gehiago, antxitate gehiago, jendeak. Zer da? Benetan garaia gaur egungoa gogorragoa delako, ala gizartea daukagu ahulagoa, Ximari? Nezako, zuzen ez, gizartea dago ahulagoa gaur egunez. Bai emakume aldetik eta bai gizon aldetik, denetik dago ahulago askoze. Bai. Ordu beste garai bat zuzien, ez da, lehen esan dugun bezala, eta beste gogortasun bat, beste abinagoan dena, ez da gibazan, tanto inbirina, o beste, lehen izango zen, inbirina, abinagoan beste kultura bat da. Gaur egun, nik uste gehien bat bilatzen dela gizarte komodo bat, bizitza komodoa eta segurua. Hori da gehiengoak bilatzen duena. Jose Marik, zer bilatzen du bizitzan? Zer eskatzen dio bizitzari? Bizitzari, nik eskabiatzea guan. Ni guan non bezala oso ondo nago. Aspaldik urtetan nik oso ondo bizinaz. Ez dakat, ez imirik eta esan entzuke lehenko zei ez dakat. Oso tranquil bizinaz, beste mundu bat bezala bizinaz.
Marka handiak egin dituk, Jose Mari, emaitza handiak lortu dituk, eta esaten ari garen gaurko gizarte honetan jendeak nahi ditu emaitzak ahalik eta azkar eta ahalik eta errexen, bai? Zein da klabea zuretzako, emaitzak lortzeko? Oaingoak, Oraingo gizarteak gehien bat nahi dute azkar eta Bai, errex. bai. Hori posible alda, emaitzak lortzea. ez, hori oso zaila da. Hor pixkanaga eta asko gogortu behar da munduik, bai marka egiteko, bai apostu egiteko. Beste gogortasuna behar da. Zain, gaur, karo, gaur apostu bat inda, derrepete jokatu, eta lehen hori motila prepatzen egoten zan 8 urte bete, 8 hilabete, 6 hilabete, hortako bagarri prepatzen. Gaur lanak eta gauzak ginda, ez dago behar da bezala, nahi irutzi zait, ez dola prepatzeik behar da bezala. Eta ordu beste mundu bat, oie beste kultura bat oie. Jose Mari, gogortasunaz ditzen diguk, zer da Jose Mari gehien gogortu duena bizitza honetan edo nola gogortu haizi? Bueno, nola gogortu nahi zen. Suprimentuen berritak jo dena kontra nazkan, deportista beti kontra, eta nionek juten nintzen, haibila ez, eta nik kontra jo asko izan ditut. Eta, derrigor etorri bertzitzen gortasuna. Indituten gortatik inditunik, bestela, ez hor espazia gortzen ez dago, markoik eta dazkaten gauzaginek. Zein duk gogoan duken momenturik gogorrena, gehien sufritu dukena ire bizitzan? Bizimoan berri o... Bitan, bai kirolean eta baita bizimoduan ere. Kirolean berri, denak izan dien etzako kontra jo gorrak, ni deportista dut jokatu jet, gortasuna. Eta gero behin, esan nahi dizuke, gehonen zireia jarri nun, eta gehonen gozamena hor hartu nun, berriz itxien, itxeko familiak asko laundu nun, eta bizitza, zezango izut, ona handet. Zer esango zenioke, Jose Mari, elitera, iritsi nahi duen kirolari bati, zein da zure aholku emango zeniokena? Aholkua, neho esan dizutela. Kirolari gora azkeneko motorra aleitzeko eta bere demostrazio da ninteko, ondo prestatu eta denbo hartu, eta gortu beharra dola. Eta esan dizu, gaur badaude mutilak, oso deportista hona badaude, gaurko gazte jendia argilegoa da, gaur daude gimnasioa, gaur prepazio handia dago. Eta hor gortzen baina ikusten dituzten markak. Gaur egun esan dezakegu, zu txapelduna izan zara, gaur egun txapeldun, Iker Bizente daukagu. Zer esango zenioke, Iker Bizenterio? Zer aholku emango zenioke, Jose Mari? Zer emango zenioke, Bizentek nahikoa idala demostratzen. Eta beste histori buskateko Bizente aukiko debur. Oso lantegi hona egin ditu, txapela mordu idaziko ditu gondike, kontra joge batzka, baina nik uste kontra jotiko koska puskat badola, koska txiki bat badola hor da, errexeki dalela, mondik. Errexeki. Eta herrikirol mundua nola ikusten duzu? Gaur egungo gizarte honetan, etorkizunari begira herrikirola aizkora, harri jasotzailea, osasuntxu ikusten duzu, ez etorkizun oparoa du, ez nola ikusten duzuzuk? Bai, osasunen zer dago. Oaingo gaztiak prepatzen dira, lehenko lan dutitare ez juten, lan motxauak bai harri jasotzaileak, bai eskolaiak. Beste postura batien naitza. Karo, dena kambiatu da, moda bezala da bai. Dena kambiatu da, eta hona hartu beharra da. Oaingoa da. Eta lehen astalana gehiago itetzen. Egoan, nire izentzat, behin ze hau, tatik hau, una dala. Gimnasioa aipatu duzu, preparatzen direla aipatu duzu. Nolakoa zen Jose Mariren gimnasioa, nolakoa zen Jose Mariren nutrizioa, nolakoa zen Jose Mariren preparazioa apustu garrantzitsu baten aurrean? Bueno, preparazio beti guk, mendira, itxasoa, eta gero, soko salto buskatetik genuen, da beti urtatxe guk, mundu urtan, da egurre baki. Oso ongi, Jose Mari. Eta orain joku bat ekingo diogu, hemen badaukagu, kaxa bat, eta pelota gorria eta urdina. Eta barruan, galdera bat dago. Zen nondik hasiko nago, gorritik ala urdinetik? Bai, gorritik ez, Gorritik hasiko gara. Ados ba. Venga, a ber, zein galdera daukagun hemen, gordea. Entzutuko diogu. Jose Mari,
Noizbait trampa txikiren bat egin alduk irabazteko. Ez, ni dakiten ez. Zenbateraino, hau Diego Armandok entrevista batean Maradonak komentatzen zian, behin eskuarekin sartu mentzian gola, eta taldeko batek izan zian, joder, Diego, no me seas deshonesto, dile al árbitro que has hecho trampa, que le has metido con la mano. Eta besteak erantzun mentxoan, deshonesto Diego Armando Maradona, encantado de conocerte. Nontzegok benetan muga, zenbateraino eraman daiteke persona bat azken mugara emaitza bat lortzeko. Nontzegok muga, baltzegok mugarik, Josemari, iretzako, eliteko kirolean. Muga, ez ez. Zer duk iretzako importantena, Josemari? Irabaztea, ala disfrutatzea? Disfrutatzea. Eta posible alda, Josemari nintzat, disfrutatzea irabazi gabe? Ez, irabaztak jo disfrutatzen da, baina nik deportiboan zelan dunaz, beti disfrutatzea. Jo, joku aparte izaten da. Jokua desberdina da. Noiz da gehien disfrutatu duguna, Josemari? Noiz duzu oroitzapen ez dugu, hor gozatu nian? Beno, gozatu nien. Beno, aurreneko txapelak ilusio jo dira batek. Azken dugu berroita amaika urtekin aten nunare, kiston ilusio mantzean. Ba, edade zarretako neonean, uritxuk. Txapelatatekoa. Ondo, Josemari, ba orain, bigarren galderari erantzungo diogu. Orain pilota urdina erantzungo dugu. Ea zer duen hemen gordea. Noizbait sentitu alduzu, Josemari, ez duzula zure euneko une eman, ez zenola barruan zenuen guzti hori plazan erakutsi. Noizbait sentitu alduzu hori, sentsazio horrekin joan altzara etxera. Bai. Txapelketatik eta jun zaldunaz, bai. Eunak ez dira, ze berdinak etatzen. Horra apustuan da jokun galenak, eunak asko, zertzen du desberdinak. Ni berretiru apustu gogotan, eta denetan ez zira ondo atatzeik. Izaten ziren hor txarrak, egun txarrak. Gorputzaldi txarrak, ordu mehen. Buru markutu eta etxera. Eta entenatzeko garaian, Josemari, non dago limita, nola dakizuzuk, hostias, gaur euneko una mandiat edo gaur banian zerbait gehiago egitea, baina ez diat egin, edo buruak esan zidak nahiko gara eta utzi egin diat, nola dakikik, hostias, bai, gaur euneko una eman diat. Nola lagi, beno, gorputzak betak ere ematen zaio, gorputzak goma bezala da, entendizu gorputzak goma bezala da, eta gorputzak badaki, gorputzak listua da. Eta, beno, nik eguneko, nik aldeun guztien ematen nun, entramentutan, nire esatizu bezala, egun txarrak atatzen ziren, baino, atzematzen nio, gorputzak. Eta zein da zuretzako, Josemari, kirolean lortu daiteken exiturik handiena? Zer da lortu daiteken helburu nagusina, Josemari? Bueno, Euskal Herriko txapela. Gutzako, hori izan da. Kapel mondoko ere idazik, enun parejetan baino, netzako Euskal Herriko txapela. Oso ondo. Josemari, amaitu horretik egingo dugu orain galdera eta erantzun azkar batzuk. Bi aukera emango dizkizut eta zuk askori pentsatu gabe lehenengo okurritzen zaizuna, nahiago duzuna, hori aukeratu. Prest? Aukeratu, prestatu. Bai? Bale. Indarra edo burua? Indarra. Lehengo garaiak edo oraingoak? Lehengoak. Lana edo talentua? Talentua. Disiplina edo motivazioa? Motivazioa. Bakarrik ala konpainian? Konpainien. Gin tonika, Bombay edo Seagrams? Bombay. Eta Koibas edo Monte Cristo? Monte Cristo. Rutina estrikto bat edo askatasuna momentu egiteko? Rutina bat. Rutina bat. Oso ondo, Josemari, nire partetikan hause zen, nirik eskerrik asko, hona etortzegatik, orain favoritxo bat eskatuko diat, firmatzea, pelota hau, bai, eta ez zaiguk esan, baina pentsatu hurrengo gonbidatua nork izaten nahi duzun segi pelotanerako. Orduan, firma bat, pertsona horrentzako, eta guk bidaliko diogu, eta ea hurrengo gonbidatua hori den, bai? Aberba. Bota, hortxe. Oso ondo, hau menutziko diat. Perfecto. Bueno, Josemai, mila esker, sei pelotenen etortzegatik. Hau izan da, gaurko emanaldia, ekitaldia, eta gogoan izan, zuek ere bai jakin nahi baduzue, edo esan nahi baduzuen nor nahi duzuen izatea hurrengo gonbidatua, jarri zuen iruzkinetan, eta zuen galderak ere bidali, eta egingo dizkigu hemen. Beraz, eskerrik asko horretatik, eta segi pelotan. Bai, urun arte.